grupo Milotxin surgió en 2003. En ese tiempo hemos grabado 4 CDs y bueno, nuestro trabajo ha sido premiado en varios festivales y hemos podido llevar nuestra música fuera de nuestras fronteras. Actualmente somos 4 músicos, Íñigo Aguerri al acordeón y la voz, Xavi Folk con el contrabajo, Salva Tarazona con las percusiones y yo, Ismael Yagüe, pues, txistu, flauta, salboka, piano, etc. Euskal Herri osotik eta Espainiar Estatuko hainbat lekutan jotzeaz gain, Frantzian, Portugal, Suedia eta Bulgarian jotzeko aukera izan dugu ere. Gure musika gure mugetatik kanpo eramateak nolabait harrotzen gaitu. Batez ere kanpoan duen harrera ikusita. Actualmente estamos preparando el directo con mucha ilusión, además pensamos que va a ser el mejor directo que llevemos en años, junto a los compañeros de Utzun Txalaparta y los dantzaris de Oinarin. Ikuskizun honetarako hainbat proiektzio prestatu ditugu, eta baita Alan Lomax berak 50. hamarkadan egindako hainbat grabazio original entzuteko aukera ere izango dugu. Benetan uste dut galdu ezin den kontzertua izango dela. Gure musika maite duena edo Euskal Herriko musika gustoko duena eta bere indarra, bere erritmoa, dantza, orokorrean gure kultura maite dutenentzat, ikuskizun polita izango dela uste dut. CD honek 12 kanta berri biltzen ditu eta aurrekoak bezala gure herriko musika islatzen saiatzen da. Kantu batzuk gazteleraz, beste batzuk erderaz, dantzak, sortutako kantak ere. Izan ere, azken 4 urteetan egindako lana laburtzen du lan berri honek. Este nuevo CD lo hemos grabado en los estudios Meca de Oiartzun y hemos contado con la colaboración de unos excelentes músicos. Ellos son Utzun a la txalaparta, Ainhoa Hualde al pandero y Aitor Urquiza en el txistu para el tema y de arena. Pero sin duda tenemos que destacar la gran aportación de Pablo Castanera a la guitarra, al igual que hizo en nuestro CD anterior. 2 de los temas que componen este CD son de Pablo Castanera. El CD lo hemos titulado Alan Lomax in Memoriam, porque queremos hacer un reconocimiento al trabajo realizado por este etnomusicólogo americano que en las navidades de 1952 visitó Navarra. Alan Lomax Nafarroako iparraldeko zenbait toki eta herritan hango garaiko jendeari grabatzen aritu zen. Elizondo, Erratzu, Arbizu, hainbat herriko kanta jaso zituen. Gaur egun balio handikoak dira. Kanta hauetako batzuk CD honetako ardatz nagusi bilakatu ditugu eta berak egindako lanaren omenez Alan Lomax in Memoriam izena eman nahi diogu.